Ongi etorri Orotariko Euskal Hiztegiari buruzko tutorial honetara. Tutorial honen helburua Orotariko Euskal Hiztegiaren egitura ezagutzen laguntzea da. Eta Orotariko Euskal Hiztegiaren xedea berriz, euskararen aro eta euskalki guztietako lexikoa jaso eta antolatzea da. Orotariko Euskal Hiztegian konsultak egiteko sartu euskaltzaindia.eus webgunean eta hor ikusiko duzu hasierako orrialdean hiztegiak atalean Orotariko Euskal Hiztegia esteka. Esteka horretan klik egindakoan azaltzen zaizu Orotariko Euskal Hiztegiaren orrialdea eta hor bilaketa lauki bat. Honek nola funtzionatzen duen eta hiztegiak zer eskaintzen duen ikusteko lehen bilaketa bat egingo dugu eta hitz horren bidez ikusiko dugu ze egitura duen hiztegiak. Badira, hau baino sarrera konplexuagoak, baina lehen ideia bat behintzat emango digu adibide honek. Aukeratuko dut hitz bat, ate esate baterako. Hitza bilaketa laukian sartu eta bilatu botoian klik egin ondoren hau azaltzen zaigu. Ate artikulua edo ate sarrera. Hainbat atal berez ditzakegu hor. Banan joango gara ikusten bakoitzak ze informazio ematen digun. Lehenengo lerroan, ezkerrean, goian, sarrera burua dugu. Ate. Hau da, hitzaren forma estandarra edo lema. Kasu honetan eta beste askotan etimologiari buruzko informazioa dago. Letra lodiz agertzen diren beste formak ate, ahata, ata, agate, arata, arate, areta hitz horren aldaerak dira. Horietako bakoitzak segidan parentesi artean forma horri dagozkion euskalki markak ditu. Adibidez, ate aldaeraren lehen euskalki marka VM da, hau da, markinako bizkaiera. Laburduren esanahia jakin dezakegu kurtsorea gainean jarriz. Horrela, jakingo dugu adibidez zer adirazi nahi duen ahata aldaerak duen geazp laburdurak. Azpeitik hau Gipuzkera. Aldaera batzuen euskalki marken ondoren forma hori jaso duten hiztegien erreferentziak datoz. Esate baterako, ahate lemari dagokion forma, besteak beste, larramen diren hiztegi hirukoitzean jasota dagoela dioen laburdura dugu. Literatura tradizioaren atalean hitzaren historiari buruzko informazioa ematen da. Informazio hau adibideek erakusten dutenaren laburpena da. Gero, erabileraren adibideak datoz. Adibide bakoitza jasotako dokumentu batetik ateratako pasartea da, bere erreferentzia bibliografikoekin. Adibide honetan ikusten den bezala, pasarteak jatorrizko testuaren grafia ahalik eta gehien errespetatuta agertzen dira. Azkenik, azpizarrerak datoz. Hau da, hitz elkarteak, esapideak, kolokazioak, adibidez, ate har, ate basa eta beste hainbat. Hauen bila joateko orriaren ezkerreko taula lagungarri gertatzen da. Horren bestez, tutorial honekin ja bukatu dugu eta hurrengo tutorialean bilaketak nola egiten diren ikusiko dugu.